Uda honetan berreskuratuko dugu Galdakostarrek aspalditik faltan botatzen izan dugun toki bat. Eta hau da Galdakaoko igerilekuetako Elizaldeko taberna. Ikusten duzuenez, ia gutxi falta zaio, terrazak baditugu ia prest eta barruko aldeari ere azken tokea falta zaio. Lehen taberna oso identitario polit bat zena, orain egin duguna da horretaz aparte irisgarri bihurtu. Eta irisgarritasun hori eman zaio toki guztietan amplitudea, zabaltasuna eman zaiolako tabernari. Terrazetatik hasita, bi terraza izango ditu, baina barneko aldean ere hobekuntza pilo bat egon dira. Sartzen bazarete, hemen gurekin, ikusi dezakegu jadanik lehen laberinto bat zena, orain toki ireki zabala dena eta egoteko erosotasunarekin eta hemen barra luze batekin. Ikusi duzue zelango obraz ondo geratu da, eta gainera honek suposatzen duena bai igerilekuetarako eta bai gure kirol elkarte guztientzako. Hemen Elezalden dekogu bai futbol zelaia eta Elezaldeko kiroldegia, eta honek bai emango dio beste zentzu bat hemengo giroari eta bai kirola egiten duten pertsonei hona etorteko bai aisialdiaz gozatzeko. Urte osoan zehar zabalik egongo da, eta gainera beste kutsu bat eman nahi izan diogu udaletik, horreitik hilean behintzat ekimen kulturalen bat edo egingo da hementxe bertan. Badakigu leku oso garrantzitsua dela ez bakarrik Elezaldeko auzotarrentzat, baita herri guztiarentzat. Beraz, espero dugu laster toki honetan disfrutatzea.